Egingo dugu aurpegia gutxi gora bera, porque ez da oso definituta ere. Orduan, horretarako egingo duguna da hau igo pizkatxu bat, buruaren forma pizkatxu bat atzerantza. Vale, kranio pizkatxu bat aterako diogu. Urrunetik begiratu beti. Vale, orain R eta kontrol R eta hasiko gara ezaugarriak definitzen. Ahoa, bastante kuriosoa da, es en plan pitbull. Vale, ahoa ateratzen da bastante hemendik. Hau egin dezakezue blocking bat bururako bakarrik, baina bueno, nik ez dute egingo, vale? Baina zuek egin dezakezue blocking bat honetarako bakarrik. Hemen sudurra dago gutxi gora bera, eta hemen begiak. Vale, holako begi batzu ditu. Eta beste R bat egingo diot, kontrol R, vale. Hemendik aterako dugu ahoaren forma. Deko kokotza bastante curioso, como bi bola. Hau gustatuko zaio Juniri. La tiene controlada, no se ha enterado. Vale, igual aterako ditut bekainea, arkuak, pizkatxu bat. Hemen ezur zigomatikoa ez markatu. Vale, estetika honetan ez da markatuko. Vale, markatuko dugu pizkatxu bat. Baina ez asko, nik uste dut estetika honetan ezaugarri hauek ez dira inbeste markatzen. Vale, belarria jarriko ditugu. Claramente begiak erdirago. Beldur barik mugitu gauzak, Hasieran izango du itxura txarra, pero nos la pela. Vale, belarri batzuk jarriko ditugu. Edit mode, object mode, mesh, zilindro batzuk. Vale, ja horrek laguntzen dau proportzioak ikusten, ja ikusten nahi nire proportzioak ez daudela ondo. Nahiz eta blockouta egin, ez duzue, no vais a acertar en el blockout. Normala da. Hau giratuko pizkat. Vale, eta kokatu tokian. Vale. Orduan honi, apply all trans, mirror. Vale, eta orain eskulpiduko dugu pizkatzu bat, joateko bere tokira, G batekin. Beharko dugu kontrol R bat egitea, Egingo dugu kontrol R, oza, R. Eta gero kontrol R. Vale. Eta kokatuko ditugu belarriak gutxi gora bera, tokatzen dan tokian. Altuago. Nik uste dut ere lagunduko duela kokatzen esfera batzuk begietzako, porque ointxe bertan nago super galduta. Super galduta nago. Igual buruat karri bat pizkatu bat atxerantza. Ui, eta ikusten dut ez dala bat ere potoloa, Vale. Ikusten ari nazo orain, hau behar dudala aurrean egitea pizkatxu bat.
Ez, bota dut oso atzerantza beburua. Espérate. A ver, orain. A ver, urrunetik. Ez que dago begiratzen como gorantza, ez? A ver. Vale. Vale. A ver, igual maskara batekin. Kostatzen ari zait, eh? Burua oso handia da. Vale, jarriko ditugu esfera pare bat, eh? A ver, horrela begiak ikuste ditugu hobeto.
Vale, egingo digu mirror bat. Vale, a ver, orain. Geratu da trinkete. Jarriko ditu hemen beta salak, porque si no parece que está enfadado con el mundo.
Bai, nora ditu nago? Es que tampoco tengo tanta... No tengo tantas vertientes como así apartadas. Dekozu mirroren bat jarrita? No, vale, ya he visto que exacto es. Porque tenía un punto de confusión. Vale, claro, ahora ya entiendo. Ez diot hartzen puntua, oraindik. Igual es que los radios son más... Ez da... Hacen más esquina en vez de tan reducitos los radios. Bai. Horretan egon dutzatzen orain. Pero se me ha quedado. Ahí está. Bueno, kostatuko da, baina aterako dugu, Eta nik uste dut ere, esto de aquí... Kontuz ibi behar gara, forma, hemen asko markatzen da forma hau, nik uste dut hau, kendu behar dugula. Zer izatea gozoagoa, ez egin beste kontrasteak. A ver, geratu da, trinketo ez da bere. Parte hau bete behar dugu pizkat.
Oso luzea, ez? Bai. Bueno, hor, harrapatzen ari da beste puntu bat. Está costando, Vale. Uste burua oso txikia izan behar duela. O sea, es como muy tonto. Nik uste, jartzen badiogu bekainarkua irekiagoa gorantza, osea, bekainarkoa egon daiteke irekia berantza edo gorantza. Nik uste gorantza jartzen badugu que va a ser como más amable. Osea, egiten badiogu gorantzi. Bai. Vale, urrengo bideoan egingo diogu txanoa,
ikusteko pizkatxo bat proportzioak. Zeran goaz?